Ama, favorez, etorri lehen bailen. Ezakit oso gauza raroa gertatzen ari dira. Ezakit, zaratak eta... Ez ama, zapatak zaratak. Ez, ama, ez dela komuneko bomba, ez. Baratxu, ama, favorez, utzi zure sukaldaritzak eta etorri lehen bailen, badakizu ze beldurtia naizen eta... Zer? Ai, ama... Ama, iso, orain pianoa bakarri jotzen hasi da. Ama, baratxurikin zer egin behar dut? Bai. Bueno, inaren botekinan behiratuko dut etorri, ama, favorez, etorri.
utikan, espiritu txarrak! Carlos, ze sustoa eman didazun. Bakarrik altzaude. Bai, Eta nondik sartu zara? betiko lekutik. Ondo altzaude. Bai, Bai, Baratxurien amaren kontua izan da. Badakizu hemen oso gauza raroak gertatzen ari dira. gauza erraroa. Bai, begira. Baina. Entzun duzu? Bai, Fenomeno paranormalak gertatzen ari dira. zea, fenomeno paranormala. Bai, Carlos, baina zu lasai, Carlos. Lasai, ez zaizu ezer gertatuko. Ez gara hemen dimoituko. Zu lasai. Ze, sarran naitek edo? Tira, pasa. Hemen dau gure fantasma. Tira, Ina. Tira, Carlos, hasi jotzen. Jo zerbait. Baina honek zertu? Jo, Carlos, jo zerbait. Baina ze jotzen nahi duzu? Festakit zerbait animosoa, hasi. Animosoa nik badakit bat polita. Bai. Aldapeko sagarraren adarraren puntan, puntaren puntan, txoria zegoen kantari, txiruliruli, txiruliruli, nor kantatuko ote du soinu txori. Aldapeko sagarraren adarraren puntan, Aitaren, eta semearen, eta Espiritu Santuaren izenean. Amen. Ja, pasa, Maia, pasa. Jarriko dute. Pasa. Ja, ze impresio? Txarra, oso txarra. Kantari bezala ez dakate torkizun ongirik. Jarri lasai bitartean, bai. Guantxe torriko jata, bai. Rosarito! A ber, jarri lasai, Amaia. Beira. Kaixo. Hau, Amaia da bidentea, Urte Hau, askotako, katxo. eskerrak. Nire alaba Rosarito eta Inaxio Mari, Rosarito kontatuko izuni baino beto, ze gertatzen nahi den hemen. Orduan zu gauza hauetaz badakizu, ezta? Zeo zer bai. Bera, adirazingo dizu zer gertatu zaidan. Gaur goizen, etorri orduko, atea iriki eta indar anormal bat somatu dut. Orduan, argia piztu dut, eta alde honetatik, zum, itzal bat iesika. Hori Carlosen katua izango zen. Ez. Ina, fasa bidali alduzun. Bai. Somatu dudan energia ez da katuarena izan. Nik ala ere, normal jarraitu dut, nire gauzekin eta nire zereginetan. Ze gauza hauek ez naute kezkatzen, egia esan. Esan nahi dut horrelako gauza bati edo horrelako egoera bati aurre egiteko gauza naizela. Oie, aitu inberda geho, Orduan nik normal jarraitu dut eta kontestadorera joan, konektatu dut mezuak entzuteko, eta alako batean psikofoniak hasi dira. Psikofonia? Hoi zer da? Ina, sinfoniak? Psikofoniak esan du. Ba, ez zer dira horiek? Arimak egiten duten soinuak. Arimak egiten duten soinua? Baina, bada hemen gauza raro bat, etxeu berria da. Orduan nik ulertzen ez dudana. Duela 2 mende hemen agian baserri bat zegon eta horri bilketaren bat egon. Eta, arima hori, oain hemendik ibiliko da. Eta hori arriskutsua da edo kezkatzeko kontua da edo zerbait? Ez egin kasorik eta kito. Eta jungo da. Etorregan bezala. Zuri nondi datorkizu, zea, zorrinaren grina hoi? Genetikoa izango da. Ama, amona, bilamona, eta etxeko guztio. Ama zorrine? Aita ezik, bai. Aizu, gauza, eta zuk ze ataletan lan egiten duzu? Psikofonietan lan egiten duzu? Ez hori parapsikologia. Barruan sartuko da, baina kartak tarot botatzen. Eta tarotarekin zer egiten duzu? Etorkizuna ikusi. Etorkizuna? Bintza zaiatzen. Horri zorrezko problemak izango dituzu batzutan kartak etorkizun beltza dirazten badute, hori nola esaten zaio bezeroari? Disimulatu pizka bat eta gero esan energia ona emateko. Bere inguruan dagoen guztia, energia ona. Energia txarraz, baldin bazabiltza, dana txarraz aterako da.
Baina hor kartek esaten dutena aldatu daiteke, edo hori ja behin betirako da? Aldatzeko nik uste posibilitate dakagu, baina guk, baina hori da eguneroko gauza bezala. Zu nahi badezu aldatu, aldatuko dira. Aizu, eta zuk zure buruari botatzen adizkiozu kartak, hola jakiteko. Bai eta ez, gezur asko esaten dio buruari. Zure buruari gezurretan. Pasa, earki guztizate. Beira, hauek zaileria eta peñarikano bersolariak dira. Arroz, sagrario eta hau, amaia, Urte bidentea. askotako. Bidentea. Etorkizuna irakastzen duena? Bai, Zu, urrengo Bueno, beste txapeketa zen irazen, berdu? zu zeuk. Bajute manez bai. Zemat andraki dauzkat? Lau. Nungo adia? Bidentea. Bueno. So, hemen txakenean kontu hauekin, parapsikologiak, psikofoniak, sorginkeriak, baina zuek zer esango zendukete sorginkerietaz. Zerbait entzuna gaude gu kontu hoietaz, baina ez gera etorri eskobazta mantaz, gu inor bildurtzeko ez bai gera kapaz. Ez dakit ba. Zerrari ote zinaten sorgin kontuetan, izkutuko lana bada paraje hauetan. Etorkizuna ikusi leikela kartetan, seguru ez dakiela musean besteetan. Asunezko errez bat harturik besuan, tximinitik sartuta atera besuan, anarizan amona xarra errezuan, gaxoak sustolatza pasatuko zuan. Albizturren badago sorgin erreka bat, ta sorginen ipuinak ez dakigu zenbat. Auzoko telatuan nik ikusi dut bart, tximiniko zuloa tapatuta daukan. Aizu Milan, zer da sorginerekako kontu hori? Sorginerreka, bazoio galbizturren sorginerreka esaten dien paraje bat. Ni pentsat gure aurreko entzun da nik ere ezagutzen diat. Baina handik hurbil neuk ere ikusi diziatuzua xelebreak. Bai? Bai. Lehengo batean joan naiz paseatzea eta han ikusten dut txakurra udea eta sartutan errekara. Eta hari begira negoelan ikusten dut herri baten gainean platera bat. Plateran diruak zeuden, 5 durokoak, duruak, pestak. Eta baso horretan 3 kandela zeuden, baina noiz bai piztuta egon da. Eta handik horrexo joan itzan, hari begira egon da, eta beste platera batean, errekan zubi ondoan, han ikusten dut sorgin antzeko mamu itusi bat, listaz eta horrela louta. Eta hari begira negoela, han ikusten dut ondoan eskoba txiki bat zeukala, listaz eta egina, eta hori zer izan lehike? Budu uste dut. Eta zer da hori? Budu? Budu, bueno, bai, nungoa da hoi? Aitik, Taiti edo, Eta hori albisturren gerta daiteke? bueno, ikusi dezu edo entzun dezu. Baina hori ez da normala hemen, ez da normalean hemen egiten den gauza. Leku guztietan egiten da Bai. horrekorik, nik uste baiet. Hor, helburu garbiena, buduarena, zein izango ditzake, kasu hortan? Pertsona baten kontra, pertsona bati mina egin. Eta hori nola egiten da, buduaren barruan modu asko egongo dira, edo? Nik dakidana da hori, argi zaiaz, horako panpina bat egin, eta barruan jarri ehuneko zati bat, zure prakako. Bai, oiala edo bai, jartzen da, ez? edo hileak, edo... Zurea zen gauza bat, barruan jarri, eta gero panpina bat egin, eta nahi badezu hanka bat apurtu, edo horratzak jarri. Nik horratzen entzun nuen, baina listaren eta hori... Albisturrena izango da. Argi bile, albistur alde hortan. Eta sorginkeriak eta bertsoklipan noiz grabatu behar dugu? Bertxoklipa, aizu, juntzait ez Bai, estudioa. torri narekin. Hor, erropak ere hemen ditugu eta ea zuen gustuko Bai, gero aldire. arte, aio, Ina, Bueno, gaur grabatu behar aldeu bideo bertsoklip hori. bai, seguruenik, bai, alba da behintzat. Eta nolatan nik ez dakite zer. Agenda begiratu aldezu, gaur zauden bezala, dena dela lasai, ze ama eta biok hemen gaude eta gure artean konponduko bera. Zerbion artean? Bai, konponduko. Aizu,
Azken gauzatxoaz, sorginkeri kontu hauetan historia asko, baina froga gutxi, Aizue, barkatu, baina froga hor daukate. Hortxe grabatuta dago, kontestadorean grabatuta dago, eta etorri eta entzun. Guazen entzutera. Entzun. Traste zarronek aberiaren bat izango du. Bueno. Ba, dena den etzera eramango dut. Hor entzungo dut, hobeto. Oso ondo, tori, bai. Eta oaintze bertan entzungo dut. Epa, abisatu lehen bailen dakizunarekin, Eskerrik ze impresio, Bai. Eskarrik asko, abaia. Agur, maja. Dena dela, nik historia hauetan ez dut bat ere sinisten. Guain dela gutxi, untzan gure izeba bat horrelako iragarle baten gana, eta esan zion, bueno, eta etorkizunean nik zer tokatu behartzaizu senar bat, altua, guapoa, izeba kontentu, aberatsa, eta oraingoarekin zer egin behar dut. Mira, nahi duzuna esango duzu, baina nik zaratoiek zer diren jakin hartan ez bakarrik geldituko hemen. Neska, nahikoa deu, ze, erantzun gailua estropeatu dela eta inbeste kontu? Bueno, telebista ondatzen zaizunean zer izango te da ba? Bai, gauza hauen azpitik egongo da, bai, zerbait. Ina, nahi duzu hori pakean utzi eta ekin zureari, favorez. Peina eta tegeria zai izango dituzuta. Eta datorren asterako kantariak behar ditugu. Itzain alduzu Euskal Herriko representante guztiekin? Ama, eta Tartzanen pelikula norekin egin behar dugu. Datorren asterako inorrez badugu. Ara, zu bidaliko zaitu Afrikara. Hoxe bakarri falta egin dutzu. Pontxo, pasa! Beira, hauek maixa eta aixea, tergetela diagia, hau sagra da. Pasa. Telleria eta peina etorri aldia. Bai, hor barruan daude. Eta zuen traste guztiak ere bai. Pasa. Pasa honea estudiora. Favorez, telefonoa, hori nik egin behar alde. Ezin detan eta hemen, eta ezin deleko guztietan, egon? Etorri hona, bideoa ikusi behar duguta. Hau da, hau nor da. Zer? Bai, orain? Bai, froga egin dugu. Bai, jantzi eta guzti. Bai, baina... nahiko txarrak dira. Zer? Bihar bertako behar dituzuela? Berriz ikusiko dugu eta deituko zaitu. Bai, agurre, Tiraina, guazen bideoak ikustakorri. Bien. Ixidar eta maixa, majaskuak, Aizu, nungo zeatezu azuek? Ni altzokoa naiz. Altzoko bat, Ni andoingoa. Andoingoa, ara. Aizu, eta festetan eta jotzaldizue, hola? Bai, guztu biltzea jotzen behintzat. Bai, Deitzen digutenean da jutea bali madu bentzat, jutea. Aizu, eta ez alda peligrosoa, hola, bine eskagazte festetan ibiltzea, hola, ez dakipa, herri ondako muskor guztien artean. Bai, oso peligrosoa da, torratikan guk guardaspalde biltze dugu. Bai, Bai, beha ibiltzea guri altabozak eta jartzen launtzen, honen nahi da. Eta aitziki horrekin guzaintzen gaitu. beharko, hain politia zareta. Aizue, zea peina eta telleriare hemen dazkau eta zerbait joko zue, Ukentzuteko eta gero esango izugu, Tira ba. Euskal Herri danerako, gaztetasunez jantziak, eta sutxulanerako. Horrezapena utzi nahi, enduke gugerorako, izan albaldin baledi, Euskadiren onerako. Gazteak eta lerdenak, Euskal Herria alaitu, asmoarekin gaudenak. Amodiozkoa dira, dauzkagun itxaropenak, zuenak eginez gure, trikiti xagoxoenak. Epa maixa, alto!
bat usteta eginda, eta badauka premia. Horatik isa eta mendiko erromeria, noiz etorriko tera, egizko uda berria. Nere azken abestia, baina nahi zutenian, kantatuko dut bestia. Jakinean geldi bedi, gaur Euskal Herri guztia, gure pozik handiena, da zuek pozik guztia. Baina oso politia, Guai del Paraguai, guai esaten dan bezala, Aizu, eta zuen ze jantzi beharko zue ba? Ui, ipurdi ospilan dauzkazuen erropa horiek? Bagi txistin ez. Ia, a ber, zuen guztukoa dian, a ber. Zeiru itzen? Zarra etxundo, neska. Ea, barruan dago ezta? Bai. Ea zeiru itze zaizun. Baukar gogoa bideo ikusteko. Ez dio ikizan. Bai, jantzitzeko. Hoik ikusten eman nahi ninozun? Bueno. Mese. Hemen diko alerengoa. De pelukata. Kusi. Irapatik heldu eta lurraino. Mira. Ezin nio. Hauek ezin goitu babi aldo. Antzi. Zaldi izan. Hau hartu behar dugu, hau hartu behar dugu. Ira. Peluka. Orduko. Lertzen hasi. Ezitu bialdo, ezitu esaldi gaino ego. Baina. Ibai arki. Bai, zea. Bueno, izan. Eman beharko ziren handik oien masajetxo bat gero ere.
Lai lara, lara lara la la la, la lara lara la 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 lai. Trai lai rai, trai lara lara la lai lai, trai lara lara la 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 la. Trai lara, tralari lari la lilo. Xerrario, berso klip grabatuko dugu? Bertso klip grabatu. Grabatuko dugu? Bai, zea. Lehenengo ikusi egin beharko, Ze ikusi bezu? Oi, zortarako jarri zue ba, oi. Aizu, lehenengo ikusi egin beharko, gero eta gauza modernagoak egiten aizate, eta ez dakit, fundamentuzko gauzaik egingo zunik aurre. Oi, hasi? Hasi nahi zuenean? Zuek zerbait jo bitartzen zen. Laundu, bintzat. Markesaren alaba, interesatua, marineroarekin enamoratua, deskubritu gaberik bere sekretua, amodioa zeukan barrena sartua. Egun seinalia zan, goguan hartzeko, esan ziola harren, etxera joateko. Desio dudan itzau, manifestatzeko, Antonio zurekin, nago izateko. Zer esaten didazu, Juanita itzori, tentatzen aizerala, trazak badirudi, etzaizure gradorek, tokatu zen nere, ez burlarik anekin, marineruari. Eduki dezakezu, ongi sinistua, aspaldian nagola, zutaz gustatua. Ez zaitu nik utziko, desanparatua, hala egiten dizut, gaur juramentua. Ala disponiturik, jarri ziran bian, karta zenten izeko, alkarren berriak, formalidadiakin, hartzeko egiak, baina ez ziran loegon, amaren begiak. Amaren malezia, korreora joan da, Antonio hiltzala, egin zuen karta. Juanitaren tristura, haundia izan da, engainatu du beste, gezur bat esan da. Amak esaten dio, Juanita neria, galdu da diotenez, Antonio Maria. Nik bilatuko dizut, beste bat ogia, maiorazko interes, askoren jabia. Hau da lenda biziko, esaten zuena, zer da musikarekin honratzen dutena. Markesaren alaba, kalian barrena, esposari ozala, arbe hartzuena. Penarekin lerturik, Antonio izan, akompainatu zuen, Juanitak ele izan, naitasuna bazion, esan dedan gizan, geroztik anetzuen, osasunik izan. Aizu, begira, ez dakit,
badakizu zer egingo dugun? Kasik bideoa bidaliko dizut, eta zer horrek aukeratu zazuz, ez dakit nik zein aukeratu, ez dira egiteko modukoak. Nerneo, agur bai. Nun da hemendik jentie, pa? Ez da inorra menala? Tarzan, ez itxi, eiztari gaiztoa elefantea kiltzen. Tarzan, animalien laguna. Uepa. Eta, txita, kontuz gero, Txita. Juan, eta bizatu jai. Bega, txita. Txita, izan jotxue. Txita, ona izan, Txita. Ju. Zertan dabil guain? Auskalo, baina ikusi aldezu zekarri duen. Bai, aizu, haze galtza politia dozkazune, zer dia, de piel ekologika? Aizu, patxi, baino zertarako ekarri ezu suge hori? Zuek tranquile, Tranquile, hau ez da zugea, Ez? Ez, betu. Ni Tarzanen hain bihotz bai, eta zuek imaginatu behar duzuea, hau txita dala. Txita? Ze bakizu oso zaila dala hemen Euskal Herrien tximino bat topatzia. Baina zer da hau? Ai, Rosarito, Peña eta Telleria joan adia, Maixa eta Ixiar baita ere. Aizu, hor dauzkazu zea, bus estopekoak, Zer? Rock taldekoak, bus estop. Bai, banoa. Ina, bilotza, zuk admititu aldezu hau dena. Admititu? Ba, ospa, hau ez da ukullu bat eta. Aizu, hemen ez deula ez txitek eta ez zoriandek behar, Hori igual datorren asterako beharko dozu, ez da? Ez da hori, segi aurra, nik hemen bida gauzak pazientziz esplikatuko dizkezot, Lasai. Zugearen eta Tarzanena guztau jantzu, Ez da hori, baina hemen asunto batzuk argi eta garbi utzi behar ditugu, Ze begira, ara animalitxoa bida, mingainatera du, bilingu, Bueno, prest zaudete, ezta? Grabatzen hasiko gara, txoin! Ea, 5, 4, 3, 2, 1...
Aizu, zertan zabiltza? Nola zertan nabilen. A ber. A ber, 11 bidertan deitu detona. Ta? Ta, kasikan ez. Azkenean, mezu bat utzi behar izan dizuet, soinu arraro batzuk eginez, zeia konturatzen zineten, eta ez da kasuik. Zer da? Ba, honea etorri behar izan dutela. Zer iruditzen zaizu? Zer iruditzen zaiten? Ara, baten batek gaur, belarrondoko eharra jasoko ula. Rosarito? Zer, A ber, ama, zer torri zaite guantxe bertan. Zer, A ber, zer da? eizu. Psikofoniak. Eta hemen, paranormal bakarra zeu. Ama, baina, zure kulpa izan da. Ni banekin horrelako gauza bat izango zela, banekien entzun ditu zure mezua gaur goizean. Ara, goizetik etorri zaitzea euskilore batekin, eta gero sorgin batekin. Eta ez dit ba esan Carlosi baratxuri batzukin buruan jotzeko, ez dakiz ze historikin. Ama, favorez, utziazu pakean, lan asko daukateta. Lan asko daukat, egun oso historio horiekin daramazu. Gezurra dirudi, ama. Bueno, baina, haure aitu egin behar da geho, Hau, baina, ara, hau da pazientzia behar dena, Zuzeko lore txarra daukazun, Begonita? Kalmante bat ez duzukingo, ez da? Zeba? Zeba, kontetako, bekapazen non. Ui, zer duzu? Zer dudan? Bello, dutxan negoen, ez da? Bai. Eta derrepentin, zaratarraro batzuk entzuzionez. Zuke bai. Izon dut eskilera gora, eta itzuelezko karrasiz entzun dut. Hil bate barri doiltien deuenin botaten duen karrasizen moduen. Bueno, zu jakingo dozu anima bat ezelako karrasize botaten duen. Bai. Bueno, gutxi gora bera. Bueno, bolan. Betxo, begitu mirileatik, eta ara zingestu didazu eze benetan dinatzut egiz edala. Nio ninokan nire buru esteko sorotzat, baina nik ikusio, neuk ikusioten. Abrebia. Bueno, abrebiando, eskilara gora, zube luze bat. Eta zubirain gainean, beste planetako martziano bat. Eta haren atzetik, purgato eziko anima bat, bal jantzike, beta horreko baltzakin eta gainera arpi zuri duela. Lutos jantziken ezka. Aizu, Begonita. Ta... etzen hola leopardo larruz jantzitako marziano bat izango. Bai, Sagrario, zup ikusio zuela. Patxi, hor, marzianoa. Yep. Jesus. Hemen berriz, purgatoioko anima, Niko Lizeaga. Kaixo. Eta hemen, fantasma izateko puntuak irabazten ari dena, Maria Rosario. Eta nahi pakian utziazue, eta nesuen egizazue, azkenean nesuen engozueta. Jesus, Sagrario, holan espanteu, Ama, favorez, ez zaite hola jarri? Rosario, nahi dudan bezala jarriko naiz, Hoxe bakarri faltagen duen. Bueno, ala, hartu sugea eta argazki aterako diau, Aizak eta sugea... Txita. Sugea ze arrastatakoa da? Auskalo. Oi, auskalo txopolita, Jarri, aterengo diauta. Aizak eta jan aldu. Ez, ontsu eman behar dutzat meriendia.